baina apur bat kostau jatan urtea hastea, eta batez hori, txip aldaketa hori ematea, barriro pentsatzeko, barriro borrokatu behar nabela helburu bardina lortzeko, da barriro zerotik hastea moduen izango zala. Aukera hori eman goztie, da oso posik aukera horregaz. Berari begituten? Hori da. Tipo chicote haien pesadilla en la cocina, ¿no? Vale, Ander Lanzabal 24 urteko ziklista bat da, Orozkokoa. Hau 3. urtea ziklismon dabilena, oin arte triatlo egin dau, da, aurten laboral kutxan 2. urtie da, hor gabiz, profesionaletara salto emoteko nahiakin. Txikitatik oso mobidu izena ez, da azkenien ume-umean nintzanetik bai atletismo praktiken aben, eskupilota hemen herrien, gero txirrindularitza behin aben eskolarretan ugaoko txirrindularitza eskolan. Da, eskola berantza joan zen, atletismo jarraitu naben, da txirrindula kompetiduteko kereken eukonez, triatloia hasi nintzen kadetetan, eta holan hasi nintzen kirolean, vamos. Azkenien nire alboan eukiotesan erreferente asko triatloien, Okamika bat, por ejemplo, ni gaztaldien egon zen, da koronavirusan urtien berak txirrindularitza probe ban, oso ondo atera jakon da urte bardinen profesionaletara salto emon ban, Romo bezagututen aben, da beste era batera salto emon ban profesionaletara, da urte horretan karrera pare bat probena bezan, inbiten hostien Panamako buelta korri duten abuztuan, da triatloian abuztuan paroia dagoenez, probeti erabaki naben, da hor ondo arituta, erabaki naben urrengo urtean, txirrindularitza probatia bezeran joaten zen, da guztau jatanez, hor nabondino. Hau da nik erabilenan azken tritrajea, Albusikoa ekipoagaz ez, da oso horitzapen polite dekotez triatloitik erabilitako azken tritraje honegaz ez. Gero, hemen pasaren urtien laboral kutxako aukera emozten eure paskorri duteko, da hau da erabili naben lehenengo maiota, da lehenengo garaipena lortu naben maiota. Hortik apurre gerandutxoago Euskadiko txapelketak duzan, da, urtien oso objektibo importante jarri naben, da Euskadiko txapelun izatea, oso politxe bada ez. Ja, urtia amaituteko, pasaren urtien amaieran da, justo aurten lehendakari da Euskaldun txapelketa lortu etez, eta justo Irungo karrerakoa da, bertan jauzi nintzen, lurrera, da, ikusten da maiotak badukola bere eragina, baina, garaipena lortu gandun orduen, oso horitzapen polite bekarte ostaz maiotonek, da, azkenik, asteburuntan lortutako Espainiako txapelketa, nik uste dute astuko ez duten asteburu izan dela, eta oso toki politen gordeko ze betirako izango da. Ni panekin nire parte goana da nahi nabela ez, azkenien egoan jentea ez dakit emaitza hobeakaz, emaitza txarrabakaz, emaitza ezberdinak ziren, azkenien batzuk karrera batzuk irabazten da ez beste batzuk, da, bai urti apurbe bukatu nahen apurbe moskeauta, banekin esala nire erabak egizan ez pasatea, apur bat kostau jatan urtea hastea, eta batez hori, txip aldaketa hori ematea, barriro pentsatzeko, barriro borrokatu behar nabela helburu bardina lortzeko, da barriro zerotik hastea moduen izango zala. Azkenien, 3. urtea dan arren txirrindularitzan abilena,
elite bigarren mailako txirrindulari naz, bakarrik albora begiratu da Euskaldun da lehendakari torneoan zenbat jente duen nire adinekoa, ez da oso ohikoa nire adineko jentea egotea, da ere gitxigo pasatzeko aukerakin egotea, orduan apur betez motibeta hotzu, ze ikuste oso igual helburua lortutea asko komplikatu dela, baina, bueno, batez ekipoan partetik da gaztan partetik anime hostien beste urte baten saiatzeko, ekipoak buelta handi emongo bala, da, bueno, erabaki hartu nahen jarraituteko, da, bueno, uste dut nahiko urte txukuna atera jatela.